Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki berrikula jaiko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Y voy a hacer ahora las preguntas pertinentes a padres y padrinos. ¿Qué nombre habéis escogido para esta criatura? María Celia. ¿Qué pedís a la Iglesia de Jesús para María Celia? El bautismo. Al pedir el bautismo sabéis que os comprometéis a educar en la fe, para que, cumpliendo los mandamientos, vivan amando a Dios y al prójimo como Jesús nos enseñó. ¿Sabéis esto? Sí. Y vosotros, padrinos, ¿estáis dispuestos a ayudar a los padres en esta tarea? Sí. Celia, Elizak, poza handiz egiten dizu ongi etorria. Nik bere izenean zinatuko zaitut, gurutzeaz, Kristo gure salbatzailearen ezaugarriaz. Zuek ere guraso eta itama mitxio gauza bere egizue. Egin ezagun otoioz. Zure semearen negaldian eta piztueran parte hartzea eman diguzun jainkoa. Egizu zure semearen espiritua zindarturik biziera berrian ibil gaitezela beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, bataioaz Kristo Jesusekin bat egin degunok, haren heriotzarekin egin dugu bat. Bataioaren bitartez, harekin heriotzan obiratuak izan gera. Aitaren aintzaz, Kristo hilen artetik piztu zan bezala, guk ere bizi berria bizi dezagun. Izan ere, arena bezalako heriotzan, ari itxatxiak izan bagera, alaxe izango gera, arena bezalako piztueran ere. Jaunak esana, jaunadu hartzai, enaiz ezeren, beharrean, larreguritan, ark nau ezan. Sedenezko bizita hartarama, dan bizkortzen ditan. Jaunadu hartzai, enaiz ezeren, beharrean, larreguritan, ark nau ezan. Aleluia, Ni naiz munduaren argia dio jaunak, niri jarraitzen didanak izango du bizirako argia. Aleluia, aleluia,
Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Egun haietan, Galileako Nazaretetik etorri zen Jesus eta Joanek Jordan ibaian bataiatu zuen. Eta berehala, uretik ateratzerakoan, zerua urratzen ikusi zuen Jesusek, eta espiritua uso idurian bere gainera jaisten. Eta mintzo hau etorri zen zerutik. Zu zara nire semea, nire maitea, zu zaitut atsegin, jaunak esana. En este final del año litúrgico, que no coincide, vamos a decir, exactamente con el final del año cronológico, mañana celebraremos la última gran fiesta del año litúrgico, Cristo Rey, y a continuación, el domingo siguiente, daremos comienzo al nuevo año litúrgico con el primer domingo de Adviento. Y en este final, en el que, sobre todo, la liturgia, las lecturas, nos recuerdan también todo el final, la otra vida, el fin del mundo incluso, algo que también nos tiene que dar, o que quiere así Jesús, confianza en que Dios en ninguna situación nos va a abandonar. No hay ninguna situación humanamente difícil, complicada que pueda parecer en la que Dios nos vaya a dejar de la mano. Y Él quiere que sintamos eso, esas palabras que dijo Jesús: yo estaré con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Y quiere con eso transmitirnos confianza, quiere darnos fuerza para nuestra vida, para que en cualquier momento en el que nos encontremos sintamos siempre esa cercanía de Dios. Y hoy tenemos esta alegría que es el bautismo, que nos recuerda, por un lado, la vida, nos recuerda ese gran don, ese gran misterio que es la vida humana, que trae alegría, que da esperanza, que da fuerza, nos recuerda el futuro, nos recuerda lo importante que es vivir, el don tan grande que es vivir. Y para nosotros creyentes tiene también el bautismo un segundo significado, que es como volver a nacer a otra vida, a la vida sobrenatural, a la vida que nos quiere regalar Jesús, a esa vida que nos recuerda también la vida eterna, que no se acaba con el camino, digamos, con la peregrinación o que recorremos en esta vida, sino que vamos a esa eternidad con Dios, que quiere que tengamos siempre presente. Por eso quiere que esa consideración en el final incluso de la vida y de los tiempos no nos produzca, aunque lo natural nos puede producir miedo, pero no quiere Dios que nos produzca angustia, sino que tengamos esperanza, por un lado, teniendo en cuenta esa vida eterna, esa inmortalidad, vamos a decir, de la vida espiritual que tenemos, y también teniendo en cuenta la misericordia de Dios. Jesús, en el Evangelio, si algo nos deja claro, es que Dios nos quiere, es misericordioso. No encontramos un Dios duro que nos quiere hacer pasar mal o quiere que suframos, sino todo lo contrario nos quiere transmitir Jesús. El bautismo nos recuerda esa realidad. Jesús no nos deja en ningún momento de la vida, desde el inicio, que ahora Celia va a recibir ese bautismo, hasta toda la eternidad, digamos, que nace en este momento en el bautismo. Eskerrak emanez, jangoikoari eta bihotz-bihotzetik eskatuz, baita ere amarekinari Zeliaren alde gure egunotan batalioa ospatuz segituko dugu. La primera cosa, vamos a pedir la intervención también de los santos, de la Virgen, digamos, fundan la Iglesia de este mundo, que camina con la Iglesia que triunfa también en el cielo. Respondemos, Otoitz gure alde. Santa María jangoikoaren ama. San José. San Ignacio Loyolakoa. Zeruko santu eta santa guztiak. Eta orain, ahora vamos a acudir la pila bautismal para celebrar propiamente lo que es el bautismo.
En primer lugar vamos a ungir en el pecho a Celia con el óleo de los catecúmenos. Jainko guztialdun beti erekoa, zure semea mundura biali dezu, gaizkiaren espiritua den satanen mendetik gu askatzeko. Eta gizakia ilunpetik aterata, zure erreinuaren argi miresgarrian sartu erazteko. Apalik eskatzen dizugu, aurrau jatorrizko pekatutik askatuta, zure aintzaren etxe egin dezazula, eta bizi dedila bertan Espiritu Santua Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amen. Kristo salbatzailearen indarrak bete zaitzela bere indarrez. Hori adierazteko igurtzitzen zaitu salbamen olioz Kristo gure jaunagan, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta vamos a bendecir ahora el agua, que es del Jordán. Jauna, zure semearen bidez jaitsi bedi, ur guzti honetara Espiritu Santuaren indarra, bataioan Kristorekin hilobiratuak, berarekin piztu daitezen bizirako Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amén. Vamos a, en nombre de Celia, que todavía no puede hacer, en su nombre vamos a renunciar al pecado y proclamar la fe. Uko egiten aldiozue. Uko egiten aldiozue satanasi. Bai, uko egiten diogu. Eta haren egite guztiai. Bai, uko egiten diegu. Eta haren aginduperi guztiai. Bai, uko egiten diegu. Sinisten aldezue jainko baita guztialduna, Bai. zerurren egilea. Bai, sinisten dut. Sinisten aldezue, haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginiagatik jaioa, nekatu eta hobiratua, piztu eta itaren eskuin aldean eseririk dagoena. Bai, sinisten dut. Sinisten aldezu Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizia. Bai, sinisten dut. Hauxe da gure fedea, hauxe Elizaren sinistea, guk goraki aitortzen deguna, Jesukristo gure jaunarengan. Amen. Nahi dezue beraz, Maria Zelia, bataiatzea, elkarrekin goraki aitortu dugun Elizaren fedea. Bai. Maria Zelia, nik bataiatzen zaitut, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Vamos a bendecir ahora con el crisma de los escogidos, porque he sido escogida como miembro del pueblo de Dios. Jainko guztialdunak Jesukristo gure jaunaren aitak, pekatutik atera zaitu, eta urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu. Berak igurtzitzen zaitu salbameneko krismaz, Kristoren herrian sarturik, arekin batean apaiz, profeta eta errege izan zaitezen, Amen. betiereko biziraino. Amen. Maria Zelia, izaki berri egin zera, eta Kristo jantzi dezu soinean. Jantzi zuri honek adieraz bezala zein handi zeran, jainkoaren alaba. Zure ingurukoak hitzez eta egitez katundurik, garbi iraun ezazu betiereko biziraino. Amen. Hartzazue Kristoren argia, aita ama eta aita ama bitxio, zuei dagokizue argia zaintzea, zuen aurra Kristo garriturik,
beti argiaren umea bezala ibil dadin, eta sinistean iraunez, jauna datorrenean, haren bidera atera dadin, santu guztiekin zeruko etxeraino. Amen.
Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiako hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogiatu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jak guztiok dutatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoak kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok dutatik. Hau nere odolaren kalizatata, itun berri eta berekoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizture hau nere hori. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik hautan zure semiaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen biztizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu behituzulako. Eta apalki eskatzen duzugu Kristoren gorputza eta odolartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Izan gogoak jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu baitasun osora, Frantzisko gure itasatu horrekin, Frantzisko gure administratzaile apostolikoarekin eta elizgizo guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan jauna, Maria Zeria gure senide bataiatu berria ere. Gaur, urez eta Espiritu Santuaz bizi berria jaio da eta bekatutik eskatu duzu. Kristoren gorputzatan bizi egin dezunez gero, idatz ezazu honen izena bizien liburuan. Era berean izango gogoak jauna pizteko itxaropeniakoan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu horren, guk guztio betiko bizia egitz bezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia domatsuarekin, haren sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun Jesu Kristo zure seniaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, Zuriaita jagoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta gaitza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Santatzagiak aginduta erakutsiagik jarraituz, bitun gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan begi zure izena, etor begi zure erreinua, egin begi zure naia, zeruan bezala lurrean emaiguzun gaur, egun ondako ogia. Barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Eta ez duten galgina eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure
egin dezagun otoitz. Zure semearen gorputz odore sakramentua harturik, otoitz egiten dizugu jauna, Espiritu Santuaren batasunean eta senide maitasunean aurrera egin dezagula. Kristoren gorputzaren neurri betera, goi maitasun biziz, iritsi gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Y ahora le pondré escapulario a María Celia, terminaremos cantando el Ángelus, os doy primero la bendición y luego hacemos jauna zuekin,
Bedika zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren akean.